Oso gogotsu, azkenian San Juan hauek islatzen dabe azkenengo denbora hontan edo azkenengo urtean eitzen egon garen lan guztia, eta oso ondo Eibarko gaztiak edo Eibarko jendiak gure egitaragoan parte hartzeko, egitaragoaz gozatzeko, eta oso gogotsu. Behitxu, justo genek izan, San Juanetako egunak 23 eta 24 jauziko zela astea erdi izan, eta orduan hartu genduen iniziatiba, esango dugu, antolatzeko egitarago oso anitz bat, jungo zan bai Barisakutikan, bai San Juan egunera arte, eta nik ustenek ondo betetzen gabizela. Nik uste egitaragoen ikerlatzen da bela oso ondo gure jaizakin abizenak ez, parte hartzaia, herrikoia feminista, euskalduna, eta ez dela bakarrikan juerga girora limitatzen dana. Gure egitaragoak bai islatzen da UPS eguneko egitaragoa, eskaintza edo politiko edo aizialdirako ez dana mugatzen bakarrikan juergara eta alkohol kontsumora. Zehazten gara pixka publiko oso anitzetara llegatzen, eta desberdinetakoa eta bai balio horietan pixka berrezten gure jai eredua ez. Urtero itxen dugu bide irekia, zehatzen gara jende danan edo jenderitzan parte hartzia sustatzen, eta jende gehien animatzeko San Juanak aurrera ateratzen, eta ikuste hori ezinbestekoa dela olako egitarau luze eta aberats bat nahi bali dugu aurrera atera. Eta azken finean, nahi dugu egitarau herriko bat aurrera ateratzea, eta gustatzen jako Eibarko gaztea izan interesatzen jakon, eta zer nahi daben beraien jai eredu honetan eta hau islatzea. Horren atzian egiz esateko lantalde oso bat. Egiz da gero egun bakoitza ditxula bere punto ezberdinak, punto bakoitza da, punto bakoitzan atzian dugu beste lantalde bat, ideia orokor bat itxeko jende asko dago egun bakoitzan atzian. Eta ikusten izen ezaugarri torrek ematen dut zala izen egunari eta publikoa behakin aldau zein izan den bere egun aproposa edo egokiena edo gertukoena eta jakitia bai ze egun interes bat jakon edo ez, igual ume bat ez da etorriko teknogabara eta ezaugarritzeko bai egun hori eta izaera emateko. Giza zen aurreko urtean probatu genuen, da nahiko balorazio positibo gengo notzan, egunari. Lehen esan moduan, zehatzen gara publikoa nintzetara llegatzen, eta horrek esan edo edabe desberdinetara bai, eta ume gaztezin helduk eukitzea beraien txokua egitaragoan barruan, txosnagunean bai. Eta umien egunan eko ondo jun zanez, aurretzen be aurrera goiaz horrekin. Amarna lantalde baino gehiago egon gara, amarna eragile baino gehiago egon gara San Juanak aurrera ateratzen orduan neko zaila eitzen jata galdera honi erantzutia. Gisa da, jai batzorde barruan badagoela koordinazio talde bat, baina gero hori zehatzen gara eragile oso ezberdinekin kontaktuan jartzen, egitaragua osatzelako orduan, puntu ezberdinetan parte hartzia zehatzen gara sustatzen eta orduan nik esango neba, jaizaren koordinazioa hor dago, baina gero komunitate oso zendua dakagula, jende asko dagoela laguntzeko prest, gero ez da gehiago garazela eta hori da gu dakagun helburua bai, gero ez da gehiago izatea eta jendea ilustratzea bai San Juanak, zein jaiak aurrera ateratzeko laguntzeko gonbidapen hori. Gai berdinak erakin lotuta, txosnagune duin baten hauzia, ez? Urtero saiatzen gara, urtero gauz borroka berdinan, bada denbora txosnagune duin bat eskatzen duguna, hau danokon hartzen dugun hauzi bada eta borroka hortan berrezten gara. Saiatu gara aurten be txosnagune berrixen proposamenak aurkezten eta jasotzen ditugun erantzunak betikoak ez, infantilizazioa eta erantzun guztizon artezinak. Ez erabaki politikoa dalako, nik ez dut ikusten da olakoak. Guk igual argila nahi dugu lan bezu moduan, jarraituko dugula borrokatzen txosnagune duin bat lortzeko eta anima nahi dugu ja ez gaztiak bakarrik, baizik eta ibartar guztixak esango dugu borroka ontara batzera eta zehatzeko ibartar gaztiak hainbeste denboran eskatzen jungaren eskakizun bat aurrera matia.
Ekimen hau sortzen da talde, Transmari Goiera batetikan, non ikusidan beharra Eibarren nolako talde bat antolatzia, bai kanpoko herrietan ikusi nolako mugimendua dagoen eta nolako aliantzak sortzen diran, eta proiektu hori buruan eukita, hau izango zen lehenengo urratsa Eibarko talde Transmari Goiera bat sortze aldera. Eta horregatik gehien bat lotu da olako eskaintza, bai ikusten dugulako beharra gure artean saretzeko, gure artean aliantzak sortzeko eta guretekoa dan espazio propio bat sortzeko Txosna Egunean eta Eibarren eta leku guztietan. Orduan, ideia horretik sortzen da. Jendien arteko aliantzak sortzeko espazioak edo sortzeko espazioak baliatzen dituztelako egitarauek, bai, umeak beraien artean saretzeko edo Transmari Goiera gure artean saretzeko edo bestelako egitarau motak eta gure artean harremantzeko espazio egokiak eskaintzen dituzten ikuste dut ez dela bakarrikan juergarako eta mozkortzen gara eta Bai, lehenago aipatutako abizen horietan zehatzen gara pixka berrezten, zehatzen gara abizen horiek txertatzen itxen dugun danian eta ikuste oso harro gauzela itxen dugun auto hortaz. Gure atletikan laizterratu zela San Juanak, oso batzu gauzela esan moduan, eta bai gonbeda final luzatu Eibartar guztixe gerturatzeko Txosna Egunera, parte hartzeko montatzen dugun gitarauko atal guztixetan, eta jai herrikoi feminista euskaldunta parte hartzaia nahi balimo duzuez, laguntzeko prezioan gara zela. Bai, eta Eibarko, jende hori gerturatzeko Txosna Egunera ez bakarrikan gaztiei, ipatu dugun moduan ez dela bakarrikan gaztiei egindako gitarau bat eta adin guztietako jendeari luzatzen diogu lagun bidapena Txosna Egunera gerturatzeko.